polita den bizitza zulo batetik begiratzen duzunean. Zuloak, leku ilun eta misteriotsuak dira. Baina olatuak erakusten dizkizu. Bere soinu melodikoarekin etengabe. Korputza libre sentitzen da olatuak bezala. Denborak aurrera egiten du. Baina pozik nago zuloaren berotasunean. Arteko ukimena, pertsonen arteko erlazioa, munduaren berotasuna. Azalik gabe, ezingo genuke ezer sentitu. Emozioen eragilea baita. Azalaren bidez, emozio guztiak senti daitezke. Maitasuna, gorrotoa, inbidia, logurea, alaitasuna, tristura. Izarrak ez dira eskura ezinak, ametxe egiten dakienarentzat. Egia da, saiatzen bazara lortzeko aukera irabazten duzu. Bai. Ezin diogu bizitzaren gauza txikiei uko egin. Garrantzi handikoak bai dira. Bai. Jakin daiteke zertan ari zareten. Labur metrai bat egiten. Ba nik aspertzen ari naiz. Daramagu hiru minuto tontakeriak ikusten, eta ez dago ez odolik, ez tonbiak, ez ezer, nik aspertzen ari naiz, ez dut ezer ulertzen. Ja, baina, zu nor zara? Ba, labur metrai ikusten ari den ikusle bat. A ber, zertaz doa, zein da gaia? Ba... Gure... Ba, bai... Ikusten, ez dakizue, ez dakizue. Eta hau? Hau bai, hori bai. Edo hau, betikoa. Ea ikasten duzuen, aski da. Eta... Orain zer? Nola maitzen dugu? Ba... Badakit. Zu agertzen zara. Bakarrik. Portu batean. Itxasoari begira? Eta esaten duzu. Itxasoaren fereka. Baina ahotsa ofean, ez? Aski. Itxasoaren fereka. Fereka. Fereka.